Txiporretan izenean, esan nahi zuet Manolo Urbieta, denontzat, Euskal Herriko guztiontzat bezala, hau zein helduentzat bezala, guretzat ere, beti izan dela erreferente bat. Eta horren abesti horiekin batera, Aizea Herri osatzen duten abestiekin batera, ikuskizuna osatu dugu, eta izena du Aizeen Herrira. Irakasle bat izan da, musika irakasle oso Manolo, lehendabizi irakaslea, gero laguna, eta azkenean erreferentea. Disko honetan, proiektu honetan egin izan dudana da, egin du naiz, baitasun handiarekin Manoloren abestiak, pixka bat borrotxek izan duen bezala, moldatzen, esan zen, instrumental zertuko ditugu, agotxa hauek, eta hori. Ze azkenean erakutsi nahi izan duguna da, nola Aitonan etxera juten genean, Aitona baino zaharragoa da normalean, eta bizipen asko ditu, kontatzeko eta bai jolasteko eta egiteko eta kantu asko ditu, eta Manolo Urbietak adiez kantu asko dintzituen. Eta egin duguna da, transmisio hori erakutsi. Eta gainetik, etxean aurkitu itzazkegun objektu askokin jolastu alizatea imaginariotik, bai? Aliatu zitzaidan eskaria izan zen, mugimendu emango jau Lore eta Pupui eta Aitona Manoloi, baina ez nola nahiko mugimendua. Emango jau mugimendu pixkat naturala edo organikoagoa. Norberak ateratzeko bere berezko mugimendua. Eta nire Manolo pixkat akziona pixkat martxosoa batzutan, jolaste gustatzen zaiona, beti gintzen dana, rokarroa batzutan, beti musikari eta beti kanta bat espada bestea bere ahotan eta bere espaietan dagoen, eta nahi du baita ere unbe guztiak egotea, beti kantari. Ni gustatzen zait, txigi bueltak egitea, eta trapezioan bueltak egitea, eta pupuatzen horregatzen zaitatu dita. Gaur aurkezten ari zeraten guztia hau eta igandean ikusiko duguna, da beste omenaldi bat niretzat. Badakit, distantziakin hobeto ikusten dut igual zenbat maite duzuen Manolo, berak egindakoa, badakizue berak ere maite zintuztena, eta bueno, pentsatzen dut egingo dezuela kriston espektakuloan. Gutxienez, izugarrizko maitasunarekin egingo dezuela.